Sarek Bilbon eta Baionan presoen oinarrizko giza eskubideen aldarrikapenerako hitzordua du bai Bilbon eta bai Baionan. Aurten osasun egoera dela eta noski denon zaintza eta osasuna zaintzaldera hitzordu horiek ez dira posibili izan. Orduan Euskal Herriko 250 udalerritan aterki edo aldarrikapen aterkipe berdinean hitzordua egingo dugu, milaka eta milaka lagun presoen oinarrizko giza eskubideak aparekatuz. Konfiantzazko medikoengandik hartatuak izan ahal izatea, adinduak diren presoen etxeratzea, gurasoak kartzelan dituzten umeen eskubidea, gurasoekin egoteko, eta guraso horiek ere kartzelan daudenak guraso izateko eskubidea armatu beharko litzateke, eta beste ere Frantziako espetxean kondenak bete dituzten hainbat preso, 50-tik gora, Estatu Espainiarrera eraman izan dituztenean, kronometroa 0-tik abiatu da. Hau da, zigorra berriz betearazten dio. Hauek danak, aldarrikapen guzti hauek, legea beteko balitz konponbidea jarri beharko lirateke, guztiz ezinbesteko pausoa. Gaurko lema da bidea gara, elkar bizitzarako, konponbiderako, bakerako eta etxe biderako ezinbesteko. Gaur milaka lagun batu gara, herririk herri, bizipen anitzeko pertsonak, pentsamendu ezberdinekoak, minak eta esperantzak barnebiltzen ditugunak. Baina denok ere, gogo eta nahi berberak elkartu betu. Bidean aurrera egitea, etxerako bidean, elkar bizitzarako bidean, aurrera egitea. Eta da segingo du. Thank you.
besteak. Guztike eta jarrita egiten. Denak eskubide denen jabe. Geraten zailen ara astean. Herri gaztea, luze bidea. Gerlitzeko ia astirik garen. Asia da sentitzen bekea. Alaren